Udaberria duela gutxi iritsi zaigu, baina etxean egotea egokitu zaigu, aldi berian. Esan digute etxean gorde behar degula. Eta naturarekin dugun harreman hori faltan botatzen dugu. Kalera erten, egon, pasiatu, asko murriztu zaigu eremu hori. Leihotik ateratzen naizenean, bizitzako plazer txiki horiek ditut gogoan, zentzumenetatik sartzen zaizkidanak. Usaindu, entzun, sentitu eta guzti horiekin bidaiatu. Begiak itxi eta zelai batean etzaten naiz. Eta orduan, belarraren freskotasuna usaintzen dut. Lurrak nola eusten nauen sentitzen dut. Eta belarriak zorroztuz, inguruko soinuak goxo-goxo entzuten ditut. Kilkerrak, txoriak, haizea, hostoen mugimendua. Begiak itxi eta egon. Eta lurrean etzanda nagoela, gaua dela sentitzen dut. Eta orduan, begiak zabaltzen ditut eta zerura begiratu. Ilargi beteko gau fresko bat da. Haizeak nire aurpegia laztantzen du eta zerura begira jartzen naiz. Izar asko daude, ugari. Izar hauek batzuetan diz-diz egiten dute, eta beste batzutan hantxe geldi ikusten ditut marrazki zoragarriak sortuz. Hara? Ui, badoa bat. Ihesi doa. Esaten dute, unibertsoko bazter batean izar pilo bat bizi zirela. Izar hauei ez zitzaien bat ere euren bizimodua gustatzen. Hango agintariek esan zieten gauez bakarrik atera zitezkeela. Tartean behin, hola disimuluan, dirdira txiki bat egiten zuten. Baina gehiegi iharri gabe, bazpan ere. Puf, asper eginda zeuden beti, hantxe geldi egotiaz. Hauetako batzuk nazkatuta zeuden egoera honetaz. Aspertuta, izar hauek zerbait egitea pentsatu zuten. Bilera batetara deitu zieten izar guztiei, asanblada erraldoi bat egin zuten. Eta hauetako izar batek ahotsa findu eta hizketan hasi zen. <clears throat> Izarrak, ezin dugu horrela jarraitu. Agindu hauek betetzea oso zaila egiten zaigu. Guk gauetan bakarrik ez dugu irten nahi, eguzkia ere ikusi nahi dugu. Eta gainera, ezin dugu mugitu ere egin. Gainerako izarrek aurpegi arraroa jarri zuten. Beti bizi izan ziran horrela, ez zuten besterik ezagutzen eta konforme zeuden. Badakizue zein dan araua? Gutako batek bakarrik joan daiteke urtean behin. Hari, ihes egiten uzten diote gabonetan. Izar hauek entzun zutenarekin konforme gelditu ez zianez, ilargiarengana joatea erabaki zuten. Ilargia, zer egin dezakegu? Besteek ez dute aldaketarik nahi. Begira, nere izar ausartak. Nik guda, barkatu, lurra izeneko planeta bat argiztatzen dut. Denbora pasa ahala, haren argia galtzen doa. Ondo etorriko litzaioke zuen dizdira jasotzea. Ondo da, baina nola iritsiko gera haraino? Hori oso urruti dago, eta gainera badakizu, gutako batek bakarrikan joan daiteke urtean behin haraino. Besteei ez gaituzte sartzen uzten. Badago modu bat, bai. Begira, elkartu zaitezte. Elkartu eta besarkatu. Besarkatu gogor, estu. Besarkatu ahala, zuen dizdira handituz joango da. Eta pixkanaka pixkanaka, izar bat izatera iritsiko zerate. Ilargiak esandakoari kasu egin, eta besarkatu egin ziren. Eta besarkatu ahala, argi berezi bat sortu zuten. Pixkanaka, bazter desberdinetatik beste izar batzuk agertzen joan ziren, eta haiek ere elkarri besarkatu ziren. Besarkatu eta besarkatu, izarra izugarria bihurtu zen. Haren dizdira urrutira iristen zen. Milaka eta milaka izarrek izar bakarra izatera iritsi ziren. Orduan ilargiak izar erraldoi hura hartu eta indar handiz lurrera jaurti zuen. Izar erraldoi hura lurrera iritsi bezain pronto, desegin egin zen. Eta izar txiki bakoitza bere bidea egiten hasi zen. Hasiera baten nahiko iluna iruditu zitzaien planeta hura. Baina pixkanaka-pixkanaka konturatu ziren bazeudela argi berezia zituzten izaki bizidunak. Eta haien argiaz liluratuta, haien barruan sartu ziren. Handiz geroztik, izar bakoitzak badu bere izaki biziduna. Eta hauekin bizitza zer den ezagutu dute. Ilargi amandreak badaki orain. Izar iheskor hauek lurrari bestelako kolore bat emango diotela.